EH Bilduren ustez, Iruin herrian aldaketa politiko eta soziala bultzatu beharra dago. Eta bide hori, sentsibilidade soberanista, abertzale eta aurrerakoiek elkarlanean egiteko baldintzak badaudela ziurtatu du. Norabide horretan aurrera egiteko, EH Bildu oinarrizko 10 konpromiso urgente proposatu ditu. Besteak beste, demokrazia parte hartzailea, lana, etxebizitza eskubidea eta euskarari buruzkoak. Proposamen urgente hauek, hiritarrekin partekatu eta eztabaidatzeko, EH Bilduk datozen asteotan hainbat topaketa eta kontaktu martxan jarriko ditu Iruñerriko kolektibo eta eragile sozialekin. EH Bilduk datozen asteotan hainbat topaketa eta harreman jarriko ditu martxan Iruñerriko kolektibo eta eragile sozialekin. Eztabaidak norabide bikoitia izatea da helburua. Batetik, gure proposamenak ezagutzera ematea, eta bestetik, ekarpenak eta iritziak jasotzea.